على عهدي على ديني على أرض تلاقيني أنا لأهلي أنا فديهم أنا دمي فلسطيني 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 أنا دمي فلسطيني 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 أنا دمي فلسطيني. Zoritxarrez kontrako norantzan datoz azken aldian epaitegietatik jasotako sententziak. Gero eta argiago geratzen ari baita, kasuan kasuko ebazpenetatik haragoko joera bat dela oldarraldi judizial bat. Are, euskararen normalizazio prozesua trabatu eta egindako bidean atzera pausoak eragiteko olatu erreakzionario atzerakoi eta euskarafoboa. Hartutako erabakiak bertan bera uzten dituzte tribunalek eta iruditzen zaigu hori azken batean nazio gisa garen horri uko egiten diola eta hori ez dela onargarria. Horregatik uste dugu iritsi dela momentua gehiengo horiek ere artikulatzekoa. 2019an onartutako dekretuak Euskadiko toki erakundei buruzko legea garatzen du, eta 2016ko lege hau adostasun zabalarekin onartu zen legebiltzarrean. Hizkuntzen kudeaketari dagokion aplikazioak ez du inolako arazorik sortu udalerrietan, herritar guztien hizkuntza eskubideak errespetatzen dituelako. Epaia ez da behin betikoa, ez gaude konforme esaten duenarekin, eta errekurtsoa aurkeztuko du. Kezkagarria da pentsatzea gaztelania eta euskara maila berean daudela. Kezkagarria da euskarak ez duela babes berezirik behar pentsatzea. Nola bultzatu euskararen bizigegitzea, olako helbururik ez bada finkatzen. Gaur egun bezala segitzen baldin badugu aldiz, eta horrek gaitu asko kezkatzen, euskara desagertuko da 2050ean. Gauzak argi eta garbi erraiteko. Beraz, gaur egun galdetzen duguna da, gidaritza hartzen duen lehendakari berri horri, biogune bat hartzea euskarak etorkizun bat izan dezake. Il faut être ambitieux, oui, on sait qu'on a du travail à faire, on sait qu'il faut augmenter cette proportion. Hizkuntza politika publikoa ausartak finkatuz. Eta sinergian lan eginez euskalgintzako aktorekin, euskarari etorkizun bat emaitea posible dela. Hizkuntza ohitura horiek aldatu dituztenak direla partehartzaileen bi herenek. Eta, datu positiboa da hizkuntza ohiturak
aldatzea ez talako magia bidez egiten. Azpimarratu nahi dut ingurune erdaldunagoetan aldaketa handiagoak gertatzen direla. Eta hori oso positiboa da. Aurrekoak baino altuagoak direla, berriro ere datuak esan nahi dut. Entrenamendu horrek eta ariketa sozial horrek egiten duela aurrera pausuak emotea apurka-apurka. Parte hartutako entidadenia eren batek, 31,1 edo, lortu egin du hizkuntza ohitura horiek aldatzea. Asko da. Eta gainera, 21,3 erantzun digute ordutik euskara gehiago erabiltzen dutela, ez da? Eta 10% ordea lortu duela euskara izatea entidadeko hizkuntza. Hori oso aurrera pausu handia da. Dagoen egoerari inguruan diagnostikoa konpartitzeko eta hortik aurrera bi eskaera zehatz zuzentzeko. Bat, gaur Madrilen dagoen beto eskubide hori altxatzeko, hau da, gaurko aritmetika politika ikusita gure alderdiak badaukate paper bat jokatu behar dutela Madrilen, hor dago investidura eta hor daude aurrekontuak, eta gu nahi dugu, esaten diogu eta eskatu diogu, alderdi politikoei, nahi dugula zerbitzu publikoen egoera aldatzeko, hemen erabakitzea zerbitzu publikoak. Hemen erabakitzea enplegua, hemen erabakitzea soldata eta lan baldintzak. Eta, gaur gaurkoz, egon gara Elkarrekin Podemosekin eta EH Bildukin. Eta oraingotik ez digute erantzun, ez EAJak, ez PSOek eta PPek ez digu erantzun. Giltza, sarraila, zuloa, atea, zabaldu, sarratu. Giltzak ireki eta ixteko balio digu. Etxea, kotxea, kutxa, giltzarrapoa, kaiola, espetxea. Preziatu duguna giltzapean gordetzen dugu. Dirua, bitxiak, paperak, sekretuak, oroitzapenak, nostalgiak. Zarratu, iraganeko minak, gorrotoak eta violentziak atzean usteko. Inorien sufrimendua ahaztu edo gutxietzi gabe, baina bai, iraganari begiratu ahal izateko, orain aldirako eta etorkizunerako irakaskuntza gisa. Akatzetatik ikasiz ez errepikatzeko. Norgehiagokak giltzapetu eta iraganean ainguratzen gaituzten lehiak izteko. Zabaldu konponbideari ateak irekitzeko. Adierazi nahi dugu prest gaudela konponbiderako, elkarbizitzarako, biktima guztien minen errespeturako eta presoen etxerako bidean ateak irekiko dituzten giltzak gure eskuetan hartzeko. Legaruntak dion bidetik, hamarkadetan zehar aplikatzen ari zaizkien salbuespenak betiko baztertuz. Auzoan bizi sareak, beraka programak Gasteizko 3 familien kontra irekitako etxegabetze prozesuak gelditzea aldarrikatu zuen ostiralean egindako elkarretaratzean. Elizak kudeatutako beraka programak egoera zaurgarrian eta etxebizitza alternatibarik gabe dauden 3 familia kaleratu nahi dituela salatu zuten. Familietako batek kaleratzea abisua pasaden irailaren 26an jaso zuela azaldu dute. 2 egun beranduago, 28an burutzekoa zena. Prozesuaren aurkako helegitea aurkezteko eskubidea urratu dela salatu dute auzoan bizi saretik. Prozesua bertan bera uztea eta berakari etxegabetzeak gelditzea eskatzeko dozenaka lagun bildu ziren ostiralean Gasteizko San Markos kantoian, auzoan bizi sareak deitutako mobilizazioan. Elkarretaratzean Armente ikastolako kideak egon ziren ere. Etxegabetze arriskuan daudenen artean ikastetxeko 7 ikasle baitaude. Berakako arduradunek beraien aldetik abisu hori jaso duen familiak errekurtsoa 4 urtez erabili duela azaldu dute. Normalean 6 hilabete eta urtebete bitartean erabiltzen dela gogoraraziz. Larrialdi egoeran dauden pertsonentzat zuzendutako programa dela baieztatu dute eta familia horrek baliabide nahikoak dituela ziurtatu dute. Momentuz, familia horren kontrako etxegabetze prozesua aurrera jarraitzen du. Auzoan bizi saretik salatu dutenez, urriaren 30etik aurrera kaleratzea edozein momentutan eman daiteke. Martxan da Gasteiz hobetuz programaren 4. edizioa. Aurrekoetan bezala, Gasteizko bizilagunek hiria hobetzeko proposamenak aurkezteko aukera izango dute urriaren 23a eta azaroaren 26a bitartean.
Otsailean aukeratutako proiektuen zerrenda aurkeztuko da eta horien artean bozkatuenak aurrera eramango dira 2024 eta 2025ean. Pertsona orok izango du proposamen bat aurkezteko aukera, bere izenean edo talde baten parte bezala. Proiektu bakoitzeko gehienezko aurrekontua 300.000 eurokoa izan beharko da. Udalak osotara 3 milioi euro bideratuko ditu Gasteiz Hobetuz programarekin aukeratutako proiektuak burutzeko. Aurrekontu orokorretik 200.000 euro hobetuz txiki eta beste 200.000 hobetuz gazte programetara bideratuko dira. Aurrek eta gazteek proposatutako proiektuetara hain zuzen. Gasteiz Hobetuz programa garrantzi eta balio handia du. Auzoa hobekien ezagutzen dutenak bertan bizi edo lan egiten duten pertsonak dira. Horregatik, zuen proposamenak jaso eta praktikara eraman nahi ditugu. Parte hartzeko eta hiria kudeatzeko tresna hau aprobetxatzera animatzen dut arrakasta eredua delako. Hirian gertatzen denaren protagonista den herritartasuna nahi dugu. Auzo eta landa eremu bakoitzeko 2 proiektu burutu ahal izango dira gehienez. Hori bai, Zaramaga auzoko proposamenik ez dira hartuko. Bertan egingo diren hobekuntzak Zaramaga bizi berritzeko planaren bidez bideratuko dira eta urriaren 27 eta 28an egingo diren partaidetza jardunaldietan hartuko dira proposamenak. Burujabetzen inguruko jardunaldiak antolatu dituzte Hernanin, udalbiltzak, Hernaniko udalak eta Hernani burujabek elkarlanean. Udalgintzako proiektu eraldatzaileak izan dituzte izpide. Bada 2 urte guk Hernani burujabe egitasmoa martxan jarri genuna, oinarrian tokiko garapen jasangarriaz dihardun herri egitasmo bat da eta burujabetza klabetan diharduna, ez? Esan bezala, guain urrian 2 urte bete dira Hernani burujabe egitasmoa agenda aurrean aurkeztu genunetik, eta bai data esanguratsua iruditzen zitzaigun eta pauso bat eman nahi genuen burujabetzen inguruko hausnarketa, elkar konpartitze eta kontzientziazio lan bat egiteko, ez? Eta bide horretan, udalbiltzarekin batea, erabaki izan jardunaldi hauek antolatzeko hemen Hernanin. Burujabetza sektorialekin herritarren beharrak, oinarrizko beharrenak bertatik erantzuta da, ez? Pandemiak ageriagoan utzi bazun ere aspalditik dator krisi kapitalista bat martxan. Pandemiak areagotu baino igual errazago ikusarazi zigun hori, egoera zatzak bagenitun herrietan oinarrizko beharrei sistema kapitalista horrek etziela erantzunik ematen eta modu komunitarioan lan eginda erantzuna ematen zitzaiela, ez? Burujabetzako du eta klabe hontan lan egitako du, ez? Bertako eragileekin batea, bertako herritarrek diseinatu edo planifikatu dituzten planak aurrera eramatea, ez? Herritarrek beraiek izatea zer dan behar dutena erabakiko dutenak eta horiei erantzuna nola emango dieten. Eta erakunde publikoak, kasu honetan udalak, herriko eragileen batean lankidetza nahitzea behar horiei erantzuna emateko. Ni herritar taldeko partaide naiz, Hernani burujabeen barrun dagoen beste 3 erpinetako bat, herritarren erpinetakoa. Aipatu du, ezta, Hernaniko alkateak, Hernani burujabeen helburua dela herritarren beharrak asetzea, ezta? Baina, gure ustez eta bai proiektuan ustez, herritarren beharrak izango ditugu asetu egitan herritarrak ez badia erabaki horien parte eta ez baute erabaki horietan ez badaude aldunduak erabaki horiek hartzeko garaien. Orduan gure helburua da herritar taldetikan, batetikan, Hernani burujabe osotasun batean azaltzea herria ere herrigintzan bidez proiektu honen parte izatea eta erabakigunetan zentroa izatea herritarrak. Aldi berian, herritar taldean helburua da bai, bermatzea Hernani burujabeen baitan txertatu dauden zehar lerroak proiektu edo ekimen ekonomiko desberdinetan betetzen diala bermatzea eta esan bezala, ezta, ekimen ekonomiko horiek egitan herritarren beharrak asetuko dituztela bermatzea. Erramaga da udalbiltzaren adar nagusietako bat burujabetzak diela. Azkenean, bai toki garapenerako eta nazio ikuspegitik funtsezkoa baita Euskal Herria burujabetza tresnez hornitzea. Udalbiltza partzuago bada, udalez osatua eta udalbiltzak proiektu eraldatzaileak sustatu eta lagundu nahi ditu. Hau da, udalek bidean dituzten oztopo eta trabai
laguntza bat, irtenbide bat, zirrikituak atxemaitea, aurkitzea, laguntzea bide horretan, eta esperientziak biderkatzea, ez bakarrik udal mailan, baina baita ere nazio mailan. Orduan egiten diren proiektu horiek bildu, hausnartu, gogoetatu eta Euskal Herri mailako proiektuak bultzatu, sustatu eta eraiki. Gaur bezalako jardunaldiak bide horretan segitzeko laguntzen dute. Bai esperientziak biltzeko, baita batez ere Hernani bide horretan adibide bezala hartzen aldelako, eta bihar batez ere lan saioetan esperientzia desberdinak biltzeko eta aztertzeko denen artean Euskal Herri mailan eginako lirateken proiektu horiek. Burujabetzak jardunaldiak antolatu dituzte Hernanin eta bigarren egun honetan 4 ardatzetan zentratu dira, zaintzan, hezkuntzan, elikaduran eta lanean. Bagenun erronka bat esku hartzean badakau erronka bat etorkizunari begira eta zan pixkat herritan iten nahi dian proiektu horiek nola eskalatu, nola nazio mailara pasa, eta han eragina izan dezatela ikusi, eta jardunaldi hauek pixkat horri erantzuten saiatu dira. Jardunaldietan nabarmendu dute denen beharra dela saretzea, elkarrengandik ikasi eta edatea, eta proiektu hauek guztiak maila lokaletik nazionalerako pausoa ematea. Elkartu gea hemen, administrazio publikoko teknikariak, politikariak, herri mugimenduetako kideak eta aspektu horretan oso pozik. Burujabetzak jardunaldian bigarren saioa da gaurkoa, eta gaurkoan 4 sektore estrategikotan zentratu da, ez? Zaintza, hezkuntza, lana eta elikadura burujabetzak lantzean. Eta egin dauna da, herrietako egitasmo desberdinak eta ezagutu, baina jardunaldi hauetan esaten nahi gan guztia, ez? Herrietatik, maila lokaletik, elkar saretzen balin baga, maila nazionaleko egitasmotara edo helburuak lortzera iritsi gaitezkela, ez? Eta gaurko saioan helburua hori da, 4 sektore hauetan zentratu eta maila nazionalean zer pauso eman genitzazken edo lantzea. 4 arlo horietan gehiago sakontzeko ariketat egin dute taldeetan bananduta. Fiskal lantaldetan banatu gea, 4 lantaldetan, eta 4 lantaldetan eskatu zaiena pertsona guztiei horixe izan da. Beraiek eta beraien ikuspegitik nola eskalatuko lituzketen erronka horiek nazional mailara. Bilbauseko langileek 10 greba eta mobilizazio egun abiatuko dituzte urriaren 23an hasita hitzarmen kolektibaren alde. Bederatzi egunetan hiri garraioko enpresa publikoko langileek 4 orduko lanuzte partzialak egingo dituzte eta abenduaren 21an 24 orduko greba egingo dute. Honen bestez, Bilbauseko langileek 4 orduko lanuzteak egingo dituzte urriaren 23an hasita. 2 protesta izango dira egunero, 7:00 11:00 goizean eta 5:00 9:00 arratsaldean.
Iban García Rodríguez, Leioako alkatea Estibaliz Bilbao Kultura Zinegotziarekin eta Alberto García Kultur Koordinatzailearekin batera programatutako proposamenak aurkezten aritu dira komunikabideen aurrean. Aurkezpenaren zati gisa eta programaren aurrerapen gisa Gran Mantelen ilusionistak magia emanaldi txiki bat ere egin dute. Aurten, 487 urte beteko ditugu, eta jai, kultura eta isialdiko programazioa prestatu dugu. Pertsona guztiei zuzenduta, familiei, kuadrilei, txikiei eta baita etxeko helduenei ere. Leioako hainbat espazio eta kaleetan gozatu ahal izango den programazio izango dugu. Gure helburua, jai giro hau, ospakizun giro hau, Leioako txoko guztietara iristea izango da. Alkateak auzotar guztiei idei egin die kalera atera daitezen parte har dezaten eta gozatu dezaten aurten ekarritako proposamen berriekin. Maria Pilar Cisneros, Maritz Urdangarin, Carmen Sekeros erreferentziazko 3 emakume izan dira, eta eskerrak eman nahi dizkiegu haien ausardiagatik eta konpromisoagatik. Estereotipo eta kristalesko sabai asko apurtu zituzten bere garaian. Beste emakume politiko askorentzako eredu bihurtuz. Aurten Leioako demokraziako lehen emakumei aipamen berezia egingo zaie, batik bat estereotipo eta kristalesko sabai asko hautsi zituztelako eta hainbat emakume politikarentzat aitzindari bihurtu direlako. Pues nada, me a las cámaras. Ane Barrenetxea Subako abeslariarekin kolaboratzeko ideia sortu zen lehen urteko Durangoko azokatik. Bertan azokan ginala niri bapatean bururatu zitzaidan ja bagenekalako ideia aurten zer egingo genuen eta esan jo, sua bada talde bat aspaldian elkarrekin jo ez deguna askotan kointziditu eta jo, alare ustez kodigoak partekatzen ditugula, antzeko estiloa jotzen ditugula eta jo, ondo legoke pixkat gure arteko sinbiosi hori sustatzea edo behartzea, ez da esan genuen, horretarako guaien gozan berarekin kolaboratzea. Eta holaxe izan zen, galdetu genion, eta oso ideia hona irutu zitzaion. Lier, Ane Barrenetxearen laguntza izan du aurkeztutako azken abestian. Sua taldearen abeslariak eta lider Nandok beraien ahotsak elkartu dituzte hortzak izen hartu duen kantan. Amorrua, mehatxua eta hortzak erakustearen inguruan hitz egiten duen lana. Hori gure betiko amorrua edo pixkat gitarraren distortzioa eta kolpe, bateria kolpe fuerteak, nik uste frenetismoa, hori delako abestiaren ezaugarri, de hecho, azten danetik ja oso frenetikoa da. Eta gero, Ane eta Bion arteko ahotsen harmonia nik uste oso ondo gelditu dela. Berak ahots finagoa daka, nik igual ez dakit nola deskribatu nire ahotsa egia esan, baina Bion ahotsak nik uste oso ondo funtzionatu duela. Lier taldearen ibilbidea 2015ean hasi zen. Urte hauetan zehar, 4 lan luze argitaratu dituzte. Hauts, tenpluak erre, hemen eren sugeak daude, eta hutsa zen helmuga. Hauei, Versus izeneko lan motza gehitu behar zaie oraingoan. Versus taldearen azkeneko lana izan daiteke. Izan ere, Lierreko kideek atsedenaldi bat hartuko dutela iragarri zuten irailean. Etenaldia egitea erabaki dugu azkenean 8 urtez egon garelako hor lanean, lan jota fuego eta ez degulako perspektiba hartzeko arnasik hartu ere egin. Orduan, gogoa genuen gelditu eta gainera gelditu noiz bueltatuko garen jakin gabe. Nik momentu honetan esango nuke baietz badugula intentzioa itzultzeko, baina inkognita bat da, eta horretarako hartzen dugu atsedenaldia. Ideia hori benetan ezur mamitzen den jakiteko. Eta ikusi, agian penaz erabakitzen dugu, beste etapa baten gaude eta ez gera itzuliko. Orduan, horregatik ari gera pixkat,
ez dakigula, etenaldi aurreko bolo hauek ez dakigu azkenak izango diren edo ez. Orduan, gomiatzen jendea etortzea, ze benetan, eta hau benetan da, ez da estrategia bat. Ez dakigu zer gertatuko den. Etenaldiragoa zela, hori badakigu. Ez dakigu urte-bete, 2 urte barru itzuliko garen, edo ez garen itzuliko, orduan ez dakigu. Biraren kontzertuak martxora arte luzatuko dira. Ustaritze, Gernika, Innsbruck, Karlsruhe, Amurrio, Gasteiz edota Bilbon egongo dira besteak beste. Azkeneko kontzertua Donostian izango da martxoaren 2an. Ondoren, taldeak atxeden hartuko du 9 urteko ibilbideari etena emanez. Ongi etorriak saiora, amatasunen inguruan hitz egiten dugun saioa. Mitoz betea dago haurdunaldia, eta erditzea. Zineman ikusi ditugun irudikapenetatik aratago gutxik ikusi dugu erditze bat. Xabel Aleman, emagina bazarena ere beste gaza askoren artean, baina ez dakit, agian zuk nola aurkeztuko zenuke burua gaur hemen? Ni lehenik emakume, gero emagina, eta gero ama. Ze orden hortan izan naiz. Beti erranen dut eta espero dut inoiz ez atzentzia orduentxe sentitu nitzelani aldundua emakume bezala. Izan zen, ere lehendabiziko pensamentua, bera sortuta behala, nik unekin badezaket, ahal izan dut, zen erditu hitza ongi jarria dago, sensazioa erdikatzen zareneko sensazioa izan zen, bizitzan edozein une gogorrarekin segureskira ahalko dut. Indartsu sentitu nintzen. Indartsu. Amabiterdiak dira eta eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko. Unea, heldu da. Eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Igor Eizagirre, elako zerbitzu publikotako ordezkaria. Kaixo Igor eta ongi etorri. Berdin, eskerrik asko. Gaur bilera izan duzu, ezta, Elkarrekin Podemos eta EH Bildurekin, ez dakit nola joan den bilera hori? Badakizuenez, orain dela aste bat, erakunde desberdinei, deitutako, grebara deitutako 150.000 langileen arduraduntzian ordezkariei deitu genuen bilera batera LHK edo CRL-en, instituzio desberdinei, Eusko Jaurlaritzari, Udal Foru Administrazioko Eudeli eta Estatuko Administrazioko ordezkariei, eta ere erabaki genuen ere, eta publiko egin genuen ere, alderdi politikoei bilera bat egingo genuela. Erronda bat, esan da, erronda bat egingo genuela alderdi politikoekin. Zein deitu ditugu, alderdi politikoak. Azkeneko estatuko hauteskundeetan, hemen, EAen, ordezkaritza atera zuten alderdi politikoi. Erronda. Zer eskatzeko, dagoen egoerari inguruan diagnostikoa konpartitzeko, eta hortik aurrera, 2 eskaera zehatz zuzentzeko. Bat, gaur Madrilen dagoen beto eskubide hori altxatzeko, hau da, gaurko aritmetika politiko ikusita gure alderdiak badaukate paper bat jokatu behar dutela Madrilen, hor dago investidura eta hor daude aurrekontuak, eta gu nahi dugu, esaten diogu, eta eskatu diogu, alderdi politikoei, nahi dugula zerbitzu publikoan egoera aldatzeko, hemen erabakitzea zerbitzu publikoak. Hemen erabakitzea enplegua, hemen erabakitzea soldata eta lan baldintzak. Eta, gaur gaurkoz, egon gara Elkarrekin Podemosekin eta EH Bildukin. Eta oraingodik ez digut erantzun, ez EAJak, ez PSOek eta PPek ez digu erantzun. Esperantza daukagu deitzeko. Eta EAJ aipatu duzu, Inigo Urkulluk esandakoak aipatu behar dizkizut. Izan ere, sektore publikoan deitu dituzuen grebak tarteko, Inigo Urkullu lehendakariak populismoa eta jendea engainatzea leporatu dizue. Zuzenean egia da, ez duela aipamen hori egin, ezta? Baina iritzi artikulu horretan, azaldu duenez, erakundeek ez dute mugarik gabeko diru sasku bat, eta enpresa pribatuak, langile autonomoek eta kooperatibek ere inbertsioak behar dituzte. Adierazpen, hitz horiek entzunda, ez dakitzuek zer duzuen esateko? Lehendabiziko gauza,
guk esaten duguna da, azken urteetan inoizko diru sarrerik altuenak ditugu, eta datuak hor daude. Inbertsio publikoa, bai hezkuntzan eta bai osasungintzan, orain dela 10 urte baino txikiagoa da. Barne produktu gordina ikusten badegu, sortzen dugun aberastasuna ikusita, orain dela 10 urte baino inbertsio txikiagoa da. Hezkuntzan eta osasungintzan. Eta Estatu Espainiarretik eta Europa mailan beti gaude. Bi datu emateko. Osasungintzan, hemen 5,19, barne produktu gordinaren 5,19 dijoa inbertsiora osasungintzan. Europar bataz beste 8. Estatu Espainiarran 7,6. Eta hezkuntzara joeten bagea, Europar batasunean 5. Hemen 3,82. Eta orain dela 10 urte baino gutxiago. Eta guk esaten dugu. Ez da egia gaur 2 langiletik bat behin-behineko dela sektore publikoan. Ez da egia gaur 100.000 langile publiko daudela azpikontratatuta. Hau da, zerbitzu publikoak aurrera eramaten, 3. batek negozio egiten du langileen lan baldintzen kontura eta gizartari ematen zaion lan baldintzara dira. Eta gu horretaz hitz egin nahi dugu. Datu konkretu buruz. Ez da egia azken 10 urteetan ez dela inola ere negoziaziorako akordio bat eman. Azkeneko akordioa mai orokorrekoa da 2011 urtekoa. Azken 10 urteetan ez dagon, ez mai orokorrean, ez mai sektorialetan akordio edo hitzarmen bat sinatu denik. Eta hori dira datuak. Eta gu horri buruz hitz egin nahi dugu. Eta esan nahi dugu Urkullu lehendakariari, orain dela aste bat gu deitu genuela LHK Zerrelen gauza hauei buruz hitz egiteko ikusita eta atzirela etorri beraiek negoziatzera edo hitz egitera gauza hauei buruz. 150.000 langile daude deituta lan ustera, asteazkenean lan ustea izango duzue, izan ere, zerbitzu publikoak sendotu behar direla defendatzen duzue, ezta? Eta Urkulluk, 15 milioi euro inguruko aurrekontua iragarri du 2024-rako, funtsezko zerbitzu publikoak hobetzeko. Hori ez da nahikoa zuentzat eta nola sendotu daitezke zerbitzu publiko horiek? Bueno, ikusi nahi duguna da, propagandatik eratago, aurrekontu horien zenbaki errelak zeintzu dian. Ni datu batzuk emateko. Barne produktu gordinaren arteko proportzioa ikusita, azken urteetan, aurrekontu horiek ez dira dakorra, guztiz kontrakoa. Barne produktu gordinetik bera dijoazte. 2011 hogei hartzen badugu, 19 edo 18 eta 23koa edakorrak izan beharrean, justo aurreko direzioan dijoazte. Zer eskatzen dugu? Guk eskatzen dugu eredu aldaketa bat beharrezkoa dela. Hau da, premiozkoa da, lankidetza publiko-pribatutik beste bide batean jutea, eta bermatu behar da publiko indartu behar dela. Eta publiko indartza, suposatzen du, adibidez, osasungintzan eta hezkuntzan, Europar bataz besteko inbertsioa parekatzea. Ez dugu gehiago gutxiago eskatzen. Eskatzen duguna da, Europar bataz bestekoa, sortzen duguna beraztasuna, langile klaseak sortzen dena beraztasuna, Europar bataz bestekora berdina jutea osasungintzan eta hezkuntzan. Eta gero eskatzen duguna, aurrekontu horiek bermatu behar dutela, hemen gure labanditzak, hau da, langile publikoak hemen erabakitzeko eskubidea bermatzea. Eskara argia, ez da? Baina bitartean erakundeek ez dute negoziatzeko borondaterik, ez da? Eta horrez gain gaur berketan, Bingen Zupiriak Radio Euskadin azaldu duenez, greba deialdi horiek hauteskunde kutsua daukate. Bueno, guk zer esan behar dugu. Azken urte eta hilabetetan, langile publikoak bereien lan baldintzak eta sektore publikoak eta zerbitzu publikoak indartzeko mobilizazio andana egiten ari dira. Azken urte eta hilabetetan, bai osasungintza esparruan, bai hezkuntza esparruan, bai justizia esparruan, bai ertzaintzako esparruan, bai udal eta foru administrazioan ere, langileak mobilizatzen ari dira eta SOS argia erabakitzen ari dira gure instituzioi eta gure erakundei esanez. Zerbitzu publikoak indartu behar dira, eta horretarako ezinbestean langile publikoen lan baldintzak hobetu behar dira. Eta hemen, planteamendu oso argia da, Hemen, 150.000 langile publiko deitzen ditugu. Eta instituzioietan, daude, kolore desberdinetako alderdiak.
Eta ez ditugu bakarrik erakundek interpelatzen. Hau da, greba hau deitzen dugu. Eusko Jaurlaritzako langileak? Bai. Udal eta foru administrazioko langileak? Ere bai, 30.000 langile daude udal foru administrazioan. Eta estatuko administrazioko langileak ere deitzen ditugu. Hau da, zerbitzu publikoetan daude langile guztiak. Baina, alderdi politikoei ere interpelazio argia da. Lehen esplikatu dudan bezala. Alderdi soberanistak edo bere burua autogobernaren aldeko apustu egiten duten alderdi eskatzen diogu. Behingoz, guazen hemen erabakitzera zerbitzu publikoak. Ezin da onartu, azken urteetan, EAJ eta EH Bilduren bozkekin onartzen dugu, azkeneko aurrekontuetan gertatu zen bezala, Madrilek erabakitzea gure beharrak, gure zerbitzu publikoen beharrak. Guk eskatzen duguna gauza oso simplea da. Otsarkoago hezkuntza publikako zentroak erabaki behar du bere beharren arabera. Eta ezin da Madrid izatea erabakitzen duena. Edo, osi Donostialdean, behar ditugun erizain, mediku edo zelari, hemen erabaki behar direla. Madrilek ezin du eduki beto eskubidea. Eta beto hori ematen da, gure alderdi soberanisten bosakin. Eta guk greba hor jarri nahi dugu, Hemen negoziatzea, ez da? Hemen eskumena, Jaurlaritzak eskumen hori edukitzea aldarrikatzen duzue, horrez gain, hainbat pintzela da azaldu dituzu, ez? Adibidez, behin-behinekotasun tasa oso altua dela, eta, joan den astean bilerara deitu zenituzten erakundeak, egia da, ez zirela agertu, ez da? Eta gaurkoan bilera izan duzuela Elkarrekin Podemosekin eta EH Bildurekin, eta bilera horien helburua lehen azaldu duzun bezala, bazen, zerbitzu publikoen egoeraren diagnostikoa azaltzea eta grebarako arrazoiak zehaztea. Izan ere, egoera kezkagarria bada. Oso, eta nik uste dut oso zabalduta dagoela gizartean, eta langilegoan zerbitzu publikoen gainbera dagoela. Eta guk izaten duguna da, bazen zerbitzu publikoak indartzea. Herri honek sortzen du aberastasuna, herri honek baditu behar batzuk, guazen zerbitzu publikoak, denena, gizarte guztiari eman bartzaion zerbitzu publikoak, kalitatezkoa, inpartzialtasunez, objetibotasunez, guazen zerbitzu publiko horiek indartzera. Eta horretarako, esaten dugu, erakundei eta alderdi politikoi, lehen da bizi, guazen apustu bat egitea zerbitzu publikotara. Guazen hemen erabakitzea, eta guazen aurrekontu duin batzuk edukitzea, aurrekontu nahiko, herri honek sortzen du aberastasuna nahiko, guazen aberastasun hori jartzea eta zerbitzu publikoak indartzea. Zerbitzu publikoa dira, garantia bat, berme bat, zaurgarrienak direnentzat, bermatzea zerbitzu publiko duin batzuk edukitzea. Hezkuntza publiko bat indartu behar dugu, osasungintza indartu behar dugu, zerbitzu sozialak indartu behar ditugu. Hori da, herritar zaurgarrienei babes bat eman behar dugu, babes sozial bat eman behar dugu. Herri honek sortzen du aberastasuna nahiko, azkeneko urteetan, ari gera aurrekontuetan errekorrak egiten, gure instituzioak eta hori horrela izan behar da, ez bakarri Eusko Jaurlaritza, diputazioak eta udaletxeak 9.000 milioi euro dituzte banketxetan, pandemia aurretik bikoiztu egin dute daukaten banketxean dituzten diruak, guk esaten dugu, diru hori guazen zerbitzu publikoetan jartzera. Eta diru hori zerbitzu publikoetan jartzea da, zerbitzu publikoak indartzea. Eta lan egiten dituzten zerbitzu publikoak, langileoi lan baldintzak hobetzea. Ezin da onartu, gaur 100.000 langile egotea, herri honetan, funtsesko zerbitzu publikoetan privatizatuta. Hau da, hirugarren batek, diru publikoarekin, negozio egiten du. Zeinen kaltetan? Gizarteari ematen zaio zerbitzuetan, eta langileen lan baldintzan katetan. Eta zaintza esparrua, oazen adibide bat jartzera. Zaintza esparrua 180 privatizatuta dago. Genero irakurketa. Zeintzu daude zaintza esparruan atzean? Emakumeak. Ze lan baldintza dituzte? Beraien lan baldintzak hobetzeko, greba egun asko egiten ari gera, zerbitzu publikoa dointzeko. Eta guk esaten duguna da. Ezin da onartu privatizazioarekin jarraitzea. Hau da, lankidetza publiko-pribatua da hirugarren batek negozio egiten duela zerbitzu publikoekin. Eta guk esaten dugu, ezin da onartu hori. Esaten dugu, ezin da ezer gehiago privatizatu. Eta guazen, publifikazio prozesu batera. Eta publifikazio prozesu horrek bermatu behar du
gaur lanean dauden milaka emakume horiek beraien lan baldintzak mantentzea eta lanpostua mantentzea. Eta sortzen dugu aberastasuna. Herri honek, bere langileak, bere herritarrak sortzen dute aberastasun nahiko beste zerbitzu publikoak onartzea. Eta guk ez dugula onartuko da, egiten den demagogia hori, jarri nahi dutelako langile publikoa beste langileen kontra. Ez da arazoa diru sarrerak nahikorik ez daudena. Diru sarrerak badaude. Eta bestela egiten da erreforma fiskal bat. Eta jartzen dugu presio fiskala hemen Europa mailako berdina. Horretaz egin ez dute nahi. Eta gure lehendakariak eta beste askoz ere hobeto daude patronalarekin, hau da, negozio esparruak irekitzen, ez eta langile publikoekin. Bakoitzak hasten du bere bidea. Baina greba hau da instituzio eta alderdi politiko interpretazio zuzena. Guazen zerbitzu publikoak indartzera. Privatizazioa aipatu duzu, azkenean zuen aldarria bada, zerbitzu publiko horiek sendotzea. Egia da aipatu duzula, langileen lan baldintzetan hobekuntzak eskatzen dituzuela, baina horretaz harago ere, zerbitzu publikoak indartzea, ezta? Eta egun gizartearen keza bada, artean osakidetza privatizazioerantz doala, ezta? Orduan gizarteak argi dio zerbitzu publikoak sendotu behar direla, edo gutxienez gizarteak baduela kezka hori, eta bitartean entzun ditugu ez, erakundeen adirazpenak, nola grebek ez dutela arrazoia, edo ez direla beharrezkoak, edo arrazoi falta dagoela greba horiek deitzeko. Nik esango nuke, eta berriro errepikatzen dut, gaur bi langile publikotik bat behin-behineko da. Zergatik daue behin-behinekotasun hau? Zergatik 49 behin-behineko da? Zergatik irokusten du? Sektore pribatuan 13% da behin-behinekotaz. Sektore publikoan 49. Zergatik? Ez da, enplegu hori kontsolidatzen ez bada privatizaziorako ate irekitzen da. Lehendabiziko pausua privatizatzeko da langile publikoak ez kontsolidatzea. Eta ni datu bat emango ditut. Gaur, gelditzen dira, esango nuke, residentzi municipalak, hau da, langile publiko ez privatizatutakin, bilituko dira Bizkaian 7-8, gelditzen badia. Behin-behinekotasun tasa zein batekoa da. 170-tik gora, zergatik. Privatizatzeko lehen pausua da langile publikoiek ez kontsolidatzea. Eta hori, errealitate bat da, eta horretaz hitz egin nahi dugu. Eta egoera hori aldatu nahi dugu. Guk esaten dugu, enplegu publiko sortu behar da, beharrak badaude, gizarteak gero eta adinaltuago dauke, gure errealitate soziopolitiko oso desberdina da. Orain dela 20 urteko eskola publikoak eta gaurkoak ez dute zer ikustekorik, beharrak oso desberdina dira, beharrak asko onditu dira, eta guazen jartzera neurriak zerbitzu publikoak indartzeko. Beste datu bat eman nahi dut. Langile publikoak, lan osasunan, arazo larriak daude. Arrisku ekonomiko eta arrisku psikosozialak 3 estudia azkeneko hilabete eta urtetan. Pandemia bat bizi izan dugu. Pandemia bat ikusi dugu zer ondorio ditun zerbitzu publikoak privatizazioko apustu hori, zerbitzu publikoak ez indartzea. Ikusi dugu azkenen zein egon da neur, zeinek funtzionatu duen langile publikoak. Eta badakigu egoera ez dela bat ere ona, ez dute ezer konpondu. Eta gaur lankargak izugarri handitzen ari dira. Gizartearen eskaerak aldatzen ari dira eta zerbitzu publikoak indartu behar dira. Zerbitzu publikoak indartuz, gizarte kohesioa bilatzen da. Gizartea indartzen da. Eta gizartean dauden kolektibo zaurgarrienak ere babes toki bat dira zerbitzu publikoak. Eta zoritxarrez ez gaude norabide horretan. Gaude justu kontrako norabidean. Eta greba honek jarri nahi duena, erdigunean jarri nahi dituela, da zerbitzu publikoak indartzearen beharra eta aurrera ematen duten langileen publikoan errealitatea azaleratu eta aldatzeko apustu egitea. Egoera iraltzeko hitz egiteko pres zaudete eta horren adibide da, deitutako bilerak, gaur bertan egin duzuen bilera, hau da, adosteko eta negoziatzeko prestutasuna adirazi duzue zuek sindikatuetatik. Ez da, akit, zeintzuk diren zuen marra gorriak negoziazio horietan? Lehendabiziko goza gustatuko litzaiguke interlokuzio bat edukitzea. Eta nik adibide bat jarriko dut. Orain dela 15 egun mahai orokorra eduki genuen. Eta mahai orokor horretan zegoen gai ordenean langile publikoen soldata. Eta argi eta garbi izan zitzaigun.
langile publikoen soldata 2024 da, izango da Madrilek erabakitzen duena. Hori izan zigun. Oraindik ez dago gobernua, ez daude aurrekontuak, eta hori izan zigun. Eta guk esaten dugu, nahi dugu hemen negoziatu. Eta beste aldetik ez dugu ikusten borondatea. Baina administrazio udal eta foro administrazioan lehen hori esan dute, eudeleko negoziak eta maia, eudeletzan bilera da jun. Eudele, hor dago, lehendakaria EAJ-koa da, baina administrazioan, edo esango genuke komisio ejekutiboan, EH Bilduk eta PSR dago. Zergatik eudeletzan jun bilera horretara? Zeinek erabaki zuen eudel, hau da, udaletxen elkartea bilera horretara eskutea? Oso harrituta utzin gintuen eudel eskutea bilera horretara. Eusko Jaurlaritza entzun genuen eta horretik bagenik iguen zeintzen bere posizioa, baina eudeletzan jun. Eta guk argi daukagu, eta hori izaten dugu, nahi dugu negoziatu. Eta gero gure marragorria zeintzu dian, alde batetik, errespetatzea joku demokratikoa, eta joku demokratikoa errespetatzea da gehiengoetara, akordio gehiengoan izatea. Hau da, demokrazia baten onartu bar denean joku arauak, gehiengoan egotea. Gobernu honek askotan sinatu dituen akordio apurrak edo partzialak izan da minorian, ez gehiengoa, eta beste aldetik, hemen erabakitzea. Hau da, kapaz izatea, ez beste mailetan erabakiak hartzea, baizik eta hemen negoziatzea. Eta guk ez duguna onartuko, ez duguna parte hartuko dira murrizketak negoziatzen diren mailetan. Guk ez dugu koberturarik emango murrizketei, eta gu saiatzen ari gara aurre egiten. Azkenean duzue greba, testuinguru batean, izan ere, Sánchezen investidura negoziatzen daude, ezta? Eta investidura horrek balio lezake agian. Izan EAJak, izan EH Bilduk, negoziatzerakoan, eskumen horiek berreskuratzen, lortzeko. Eta Jaurlaritzak erabakitzeko zeintzuk diren langile publikoen baldintzak. Hori da, baina guk, historikoki, izango nuke ja, hori egin da, hola egin da. 2010 Rajoyek erabakizun enplegua eta soldatak lege basikoa zirela. Aurretik ez, 80 urte mugan, 2000 lehendabiziko hamarkadan, enpleguaren erabakiak hemen hartzen ziren, eta soldatarenak ere bai. Horregatik ditugu lan baldintza hobeak. Ze gertatzen da? Azken urteetan, Madrilek erabakitzen duela, gure kompetentziari muzin egiten diogula, eta ekartzen du langileen lan baldintza bera. Baina hori ere, langileen lan baldintza bera horrek ekarri duela 100% erosalmenaren galera. Hartzen badugu 2010ko soldata eta gaur, eta kontutan hartzen baditugu IPC-ak edo KPI, erosalmenaren galera izan da 120koa. Hau da, 2010tik ona 120. Azkar esaten da, Baina horrek ere, badu ondorio bat, zerbitzu publiko privatizatutako kasuetarako eta sektore pribaturako. Eta hemen, erabaki bat dago da lan baldintzak eta langileen lan baldintzak bera botatzea. Eta progresio prozesu batean gaude. Entzun dugu Urkullu lehendakariari izan ez, sektore pribatuan kontutan hartu behar dela gure errealitate sozioekonomikoa. Pues esaten dugu, langile publikoetan ez, eta zergatik leheno bai, eta orain ez, zergatik. Gernikako estatutuak argi esaten du kompetentzia guria dela. Zergatik egiten dugu muzin? Goazen autogobernua defendatzea? Goazen zerbitzu publikoak hemen erabakitzea? Zergatik Madrilek erabaki behar du? Eta gainera orain, aritmetika politikoak, gure alderdien boskak, klabea dira, bai investidurako eta bai aurrekontuetarako. Eta gu eskatzen diogun gauza simplea da. Eta ez da berria, gu urte askotan, azken urteetan, behin eta berriz landu dugu gai hau. Gehiago esango dizuet, junden urten, testuak eta guzti aurkeztu genien, bai EAJari, bai Elkarrekin Podemosi, eta bai EH Bilduri. Esan ez, nola izan beharko litzateke, aurrekontu horietan, eskumena guk edukitzeko. Oso simplea da, aurretik egiten ziren testuak hartu genituen, Hemen ez da zientzia difusain behar, Oso simplea da. Aurrekontuetan, artikulu 910 aldatzen da, desagertzen dira reposizio tasak eta soldata maximo izatea, eta egiten da, borondate politikoa da, boskatzen da, eta guazen honea erabikitzea. Aitzaki perfektua daukate gure instituzioak, nahi dugu, baina ezin dugu. Ez dugu nahi, ez dugulako nahi. Borondate politikoa da falta dena.
borondate politikoa aipatu duzu, ezinbestekoa dena afera honetan, eta lehen baita ere aipatu duzu privatizazioa, ez? Alertako bat da, privatizazio hori ekiritzea, baina horrez gain, dagoeneko privatizatuta dauden zerbitzuak, publiko, bihurtzea, ez da? Hori da. Zergatik gure ambulantziak izan behar dira pribatuak. Zergatik 3. batek negozien behar du osasun gintzan. Zergatik 227 milioi euro osasun gintzan juten da osasun gintza pribatura. Zergatik zaintza esparrua, hau da, gure adineko jendea, zergatik egon behar da privatizatuta. Zergatik. Diru nahiko sortzen dugu. Gure gizarteak aberastasuna sortzen du errealitate hori ez emateko. Zergatik gure adineko jendea egon behar da zerbitzu privatizatu batean. Zergatik. Lehenotzan nola, Zergatik. Lankidetza publiko-pribatuak bilatzen duena da 3. batek negozio egitea. Eta hortik guk eskera pasatzen. Eta guk planteatzen duguna da privatizazioarekin amaitu behar dela, ezin da ezer gehiago privatizatu, eta privatizatuta dagona lehengoratu behar da. Rebertsio prozesuekin behar dira. Beti ere, langile horiek bere lanposto mantenduz. Eta irakurketa, genero irakurketa hor argi egin behar da. Privatizatutako sektoreak dira emakumeak lan egiten dituzten sektoreak. Eta lan baldintzak prekarionak dituztenak. Eta hori ere greba honekin borrokatu nahi dugu. Gainera, lehen aipatu duzu, langiletik bat behin-behinekoa dela erdia, hori badela datu adirazgarria, baina horrez beste bat kontu ere eskatzen dituzu, izan lankargak arintzea, zaintza publiko adibidez, mugimendu feministak egiten duen deialdiarekin bat eginez, administrazioa euskalduntzeko neurriak ere aldarrikatzen dituzue. Bai, gaur administrazioan, zerbitzu publikoetan, ez da gure hizkuntza eskubidea ez da bermatzen. Gaur, bai langile bezala eta bai gizarte bezala, ez da gure eskubidea euskeraz zerbitzu publikoa jasotzeko bermatzen. Eta hori errealitate bada. Eta hori, esaten dugu, hori aldatu beharra da. Bermatu behar da, herri honetan, zerbitzu publikoa jasotzeko, euskeraz jasotzeko eskubidea. Eta lan egiteko eskubidea bermatu behar da. Eta gero ikusten dugu ere, genero irakurketa. Ikusten dugu prekarizatutako esparrurak edo lan baldintzak behin-behinekotasuna. Non pairatzen da gehiago? Emakumeak pisu handia duten sektoretan. Bai hezkuntzan, bai osasungintzan. Osakidetzan daude 24.000, 500 behin-behineko. Ehuneko 9.000 langile daude, 8 urteko aintzinatasuna baino gehiago. Eta hor, emakumeen portzentaia altuago da. Zeinek pairatzen dute lanaldi partziala? Gehien bat, emakumeak. Beste datu bat emango dut. Osakidetzan, soldatarrakala 1,25koa da. Emakumeak pairatzen dute, soldatarrakala 1,25koa da. Eta hori errealitate bada. Eta greba honetan ere, hori erdigunean jarri nahi dugu. Eta gero esan duguna, lan osasunen inguruko dagoen egoera, guk esatzen duguna azterketa, arrisku psikosozialak eta ergonomikoak aztertu behar dira, plangintza bat egin behar da, eta partida presupuestaria jarri behar dira, egoera hori aztertzeko, ez du ezer ikustekorik gure realitatea soziopolitikoa eta gizarteak, orain dela 20 urte eta gaur. Gaur, mai gainean jarri behar dira, zein dira langileek bizi duten lan baldintzak, eta horiei buruz, arrisku psikosozialak eta ergonomikoak mai gainean jarri behar ditugu. Eta horretarako hitz egiteko presa gaude. Hainbat aldarri badituzue, hala ere lehen azaldu duzu, eskumenak aldatzea ez dela hain kontu zaila ez da, bi artikulu aldatzearekin posiblea izango litzatekela, orduan borondate politikorik balego, etorkizun laburrean eskari horiek lortzeko aukerarik egongo litzake? Esaten da, hauteskunde garaian egiten dituzu greba. Guk egiten dugu, daramagu esan du leheno, hilabete eta urteak daramagu mobilizazio dinamikarekin sektore publikoan, baina aurrekontua noiz negoziatzen dira, orain. Investidura noiz negoziatzen da, orain. Gu daramagu beste sindikatu egin, maiatzetik hitz egiten, diagnostikoa konpartitu dugu, errealitateak aztertu ditugu, eta guk, baina noiz erabakitzen dira investidura. Aurrekontua noiz negoziatzen dira. Bihar, Eusko Jaurlaritzak aurkeztuko du aurrekontuak, horregatik jartzen ditugu. Aurrekontu garaietan bermatu behar direlako zerbitzu publikoan aldeko apustua egin behar dela. Eta horregatik,
da garaian. Eta horregatik jarri dugu urriako 25 eta abenduak 19 aurrekontu prozesu hori eta investidura saio hori baldintzatzeko. Asteazkenean greba zerbitzu publikoan eta bihar bertan hezkuntzan beste greba bat deitu duzue. Batetik galetu nahi duzut, biak ez, nola aurrikusten dituzuen, izan hezkuntzako greba eta izan zerbitzu publikoetako greba, izan artean zerbitzu minimoak ezarriko dira zerbitzu publikoan zein hezkuntzan. Bai, eta oraindik ez dauz jau. Zerbitzu minimoen publikatu behar du, lan delegalitzak esarri barritu zerbitzu minimoiek, orain dela 15 egun egin genuen greba deialdia, eta eguardirako, behintzat orain, sartu aurretik, ez genituen zerbitzu minimoia zeintzu zian. Zoritxarrez ere, ikusten dugu ere, ze balioa ematen diogu, ze balioa plantatzen dugu, gure gobernuaren partetik, langileak greba eskubidearekin egikaritzeko orduan, iruditzen zaigu ere, badela argazki argia, 2 egun lehenago, orain zerbitzu minimoiek ez ezagutza. Ze ikusten dugu? 100 asamblea egiten ari gara, guretzako ere pulsu hartzeko aukera bada greba dinamika martxan jartzea edo mobilizazioak. Gure militanteak egunero daudelan zentroietan, aztertzen egoten langileekin, eta ez ikusten dugu. Langileak bat egiten dutela gure diagnostikoarekin, bat egiten dutela aldarrikapenekin, eta bat egiten dutela grebarekin. Gero, milaka langile osasun gintzen greba eskubiderik ez dute edukiko. Zerbitzu minimoak ezarriko dia, eta horrek, ez di aukerarik emango greba eskubide egiteko, eta beste askok bai ingo dute. Ze ikusten ari gara, badaude herri edo zonalde batzutan boskatzeko kultura, hau da, asamblea ostean, boskatu iten da grebari bai, ala seskoa. Eta boskatzen ari diren instituzioetan, eta zonalde horietan, grebaren aldeko boskak oso modu handian ateratzen dira, oso sanguratsuak izaten ari dira bosketak. 2-3 boto esaten dira kontran, eta 80% gora bat egiten dute grebarekin. Eta guk esperantza daukagu mobilizazioa, mobilizazioa indartsuak izatea. Eta gu jarraituko dugu, guk argi daukagu zein den bidea, argi daukagu zerbitzu publikoak indartu behar direla, eta